Hasieran bertigoa ematen du. Batez ere ziurgabetasuna nagusi denean. Baina lanean genbiltzan zapata denda itxi zutenean, gehien gustatzen zaigunarekin, eta ondoen egiten dugunarekin jarraitzea erabaki genuen. Nondik hasi ere ez genekien, baina ekitea horixe da. Benetan nahi duzuna egiten ausartzea. Ez da gauza bera 40rekin edo 20rekin ekitea, orain beldur handiagoa ematen duan kasartzeak. Baina esperientzia handiagoa ere baduzu. Oinetako ez guztia genekien. Negozio bat abian jartzeaz, ez hainbeste. Horregatik, aholkatu gintuen norbaiten bila hasi ginen. Gauza asko dago, paperkontuak, baimenak, tramiteak, baina alboan baten bat baduzu, beti da errazagoa pausoa ematea. Eta hementxe gaude, geure buruaren nagusiak gara, eta gustuko duguna egiten dugu. Eman pausoa gazte enpresarekin, zure negozioa martxan jartzen lagunduko dizugu.